Arratsalde on deizuela Gelsenkir jendik, Belti Sarena zelaian gaituzue gaurkoan. Gure taldeen aurre denboraldiko partidak ja amaierara iristen ari dira, Liga Txapelketa ateioka da, eta gaur aurre denboraldiko azken partida gisa, Atletiken azken lehia eskainiko dizuegu. Horretarako, irudietan duzuen zelai eder honetara joan da, oroitzapen onak eskaintzen dizkie Lezamako mutilei, 2012. Urteko martxoaren 29. Gau astezina bertan igaro zuten eta gaur ere bertan dira gonbidatu nagusi bezala. Bundesliga hemendik 15 egun barru hasiko da eta talde asko euren aurkezpenak eta bestelakoak egiten ari dira Alemania aldean. Aipatu gaur Alemaniako Superkopa jokatuko dela Borussia Dortmund eta Bayern Munichen artean, baina Schalke 04ko zaleek eta Schalke 04 berak gaur du aurkezpena Gelsenkirchenen bere gotorlekuan Belti Sarenan eta gonbidatua Ernesto Valverderen Athletic taldea izango da. Aste Alemaniako taldeen aurka jokatzen borobilduko dute. Aste artean Borussia Dortmund izan zuten Suitzan aurkari eta ordukoan Valverderen mutilek hutseta bateko garaipena eskuratu zuten Susaetaren golari esker. Ostiralean Hoffenheimen aurka jokatu zuten eta banakoarekin konformatu behar eta asteari, aurre denboraldi honetako 8 partidei amaiera emateko, gaur Schalke 04 aurkari, hauetxek, Markus Weinzerrek ezarritako amaikakoa, Farman atean, Nastasic, Geis, Kolasinac, Choupo-Moting, Aogo, Sporf, Klaas-Jan Huntelaar, Rieter, Naldo eta Brilen Bolo udapartean etorritako izar gaztea oietxek amaikakoan ezarriko dituenak Schalke 04. Arratsalde ondo izula, Juanan? Bai, gaixo arratsaldean. Topeko amaikako ezarri du, bi jokalari garrantzitsu falta zaizkio gaurkoan Weinzer entrenatzaileari, batetik Leon Goretzka da eta bestetik Max Meyer, hoiek Brasileko joko olimpikoetan daude eta azkar batean Atletikekoak ere ikusiko ditugu. Kepa Arrizabalaga Bobeda, Valentziaga, Imeric Laporte eta Oscar de Marcos atzealdean Euskarri lanetan, Mikel San Jose eta Beñat Etxeberria, apur bat aurreratuago Raúl Gartzia, egal batean Iñaki Williams, bestean Markel Susaeta eta aurrean golaren arduradun, 8 zenbaki hori ondo ez dela kontuan hartuta 9arekin Aritz Aduriz. Bai, bitez eta hemen benetan bai batak eta bai besteak liga hasiera hori begira daudela, ez? Eta naiz eta Atletikek azkeneko bola eta partida jokatzen ari den, azkeneko partida dauka eta azkeneko partida horretan proba hori egin behar du, ez? Amaikako sendo hori azaldu behar da, normalean gaur ikusi dugun amaikeko horretan jokalari gehienak horregongo dira lehenengo jardunaldian esportin jardunaldi horretan, eta azkeneko proba da, ez? Eta espero dezagun proba ondo ateratzea, eta zer espasatzea, batez ere zer espasatzea lesioa aldutik adunez, ez? Osa itxarren hori delako. Orain arte ikusi dugun Atletik on bat ikusi dugu, ez? Esportinen aurka ikusi dugun lehioan jokatzen, eta nahiz eta partida nagusi izan zen. Eta batez ere Borussia Dortmunden aurkako partidu horretan erakutsi zuen sendotasun handiak taldeak, gauzak argi euskala zer egin behar zelaian, eta atea iristeko aukera dagoenean, hemen asko aukera posoak Hortxe ikusi ditugu orain arte zaleak gozatzen, etxeko txiki asko ikusi ditugu, aurreko ostiralean etxarren bezalaxe, kasu honetan Schalke 04ko elastikoekin festa berezitzat dute taldearen aurkezpena da, aipatu moduan gaurkoa Schalke 04rentzat denboraldi berria, entrenatzaile berria dute, ekarpen batzuk ere bai, hori joanen gara, partida aurrera doan enean ikusi harakatu eta aztertzen, baina aipatu beharrekoa, Juanan aurreko astearteko amaikakoarekin alderatuta, erasoren partez Raúl Gartzia jarri duela, eta Liga Txapelketa 7 egunetara ateioka daukatela zurigorriek, gaur astebete, gutxi gora bera 6 eta 4 denetan, orain 5 dira 6 eta 4 denetan, El Molin honen izanen direlako. Bai, hemen parte ligari begira hasi behar dira gauzak egiten, ez? Alde batera utzi behar da aurre denboraldia, azkeneko astean sartzen zira, partido hartu behar ez liga izango alitu bezala, nahiz eta puntuak ez duten jokoan, gero zure prestakuntza antzeko emateko, gero aste normal bat egiteko,
denboraldiko aste normal bat egiteko, eta horri begiratu hartzaio, ez? Eta normalean hemen 11 honek igual baita ere, espalin bada zer gertatzen, minutu asko jokatu dituzte jokalariak, ez? Eta baita ere, badaukagu gogoa Barrizabalaga ikusteko ere atean, ez? Orain arte Iberiako ikusi dugu, baina ikusi ekipak guk ikusi eta bueno, horretatik hori da, uztailean oporretatik itzuli zerenean Ernesto Valverdek argi esan zuen aurre denboraldian atezain guztiek denbora bera jokatzeko aukera izango zutela lesioek laguntzen mazuten ATPko pertsonentzako, jokalarientzako ez da inolako arazorik egon, eta aste honetan, heldu den aste honetan jakinen dugu, noren alde egiten duen apostu Ernesto Valverdek, egia esan, hori da zalantza eta notizia iturri nagusia hasieran bederen atletikentzat. Iñaki Williamsek hegaletik hartuta, Markel Susaetari, eta honek Valentziagari, hortxe atzean geratu da apur bat Zumarragakoa, Beñatek baloiaren kontrola, eta aurreko asteartean ikusi genuen taldearekin alderatuta jokalariak nahikoa berdinak dira, baina joko moldea diferentea izango da, Schalke 04 ez duelako Borussia Dortmundeko ezela jokatzen. Ez doka antzik, ez? Alde horretatik taldea antolatzeko orduan ere etzait iruditzen, eta presio puntu horretan taldeak egiten duena da leku batera etorri, alkarren ondoan egoteko, eta denak jokalari guztiek gertu egoteko, ez, baloiaren inguruan, eta presioa, Dortmunden nahi zuena da, baloirik ez daukanean pixka bat Atletiken bila jun, presiora jun, taldea pixka bat atera atzetikan, eta Atletikek pixka bat hartu zuenean, joko mota egitean nahi zuen, ez dakit gainditu zuen ez, baino ondo egontzen eta gauzak errez egin zituen gainera. Protagonista nagusia baten batzuek pentsatuko dute Markel Susaeta izango zela, baina Gorka Ireizozek ere izan zuen beretik lehen zatian batiz bat penaltia gelditzeaz gain oso erne eta azti bezain arretatsu ibili zelako ATPan, aipatu moduan entrenatzaile ez baina atezain nafarra. Valentziaga hegaletik, Txoupo Motin atzean utzita, Aritz Adurizengana bien artetik joan nahi izan du, eta falta adierazi du hortxe irudietan Naldo, hau da ekarpen berrietako bat, urte mordoska batean Werder Bremenekin jokatzen ikusi dugu, Zentral Brasildarra, urtengoan Schalke 04 arituko da, ipatu moduan Naldo, honek esperientzia itzela, Bundesligan, beste talde batzuekin, aurten Gelsenkirchenen arituko da, eta apur bat, beste jokalari garrantzitsu baten, baja ordezkatuko du, bera, Liverpoolera joan da eta Joel Matipetaz ari gatzaizkizue, hau ere oso ezaguna, inolako zalantzari gabe, Schalke 04 eta Bundesliga jarraitu ohi duten entzat. Hortxe kokatzen ari dira pixkanaka Schalke 04koak, aipatu moduan bi jokalari garrantzitsu falta zaizkie gaurkorako, Max Meyer eta Leon Goretzka, hoiek zelaierdi eta aurreraxeago ibiltzen diren jokalariak dira, Brasilen daude Olimpiar jokoak jokatzen Alemaniako selekzio ordezkatuaz, eta falta den beste jokalari garrantzitsua Leroy Sané da, Juanan, hau ere Pep Guardiolaren taldeak eman du 50 milioi euro ordainduta. Bai, asko ordainduta, ez? Diru asko gastatu dute batzuek, eta horre dirua etortzen danean horri ez dago esertxo hori egiterik, ez? Jokalari nahi balingo alde egiten du eta besterik gabe, ez? Nik usten dut naiz da jokalari batzue falta, beti talde lehiakor bat izaten du Schalkek, ez? Alde horretatik beti orgoian egotzen da talde bada, eta alde iruditzea Atletikentzako azkeneko partidu izateko partidu interesgarria da, ez? Usten dut partidua ritmoa izango duela, intensia izango du, gainera Ernesto esan zuen liga desberdinetako taldeak izan dituzte aurrean, eta horrek asko esan nahi du, ez, jakitea, liga gogitzan nola jokatzen duen, ze talde dauden, eta hori garrantzitu da, bai berarentzat eta bai jokalarientzako, ez. Hori da pixkat demoraldi hasiera honetan jokalariek ere asko esaten zuten, Europako taldeekin jokatzen edo ez daudela behar bezala zailduak beti ostegunetako zita izaten dutela Europa Ligan, baina gehiago jokatzea eta udapartean probalanak egiteko, liga desberdinetako ordezkariak aurrean edukitzea beti dela positibo eta ikasgarri. Horretan aritu dira inolako zalantzari gabe zurigorriak, Gijongo Sportingen aurkako partida kenduta eta Hueskako Estreinako lehiaura kenduta, Liga Frantziarreko
ingeleseko eta Bundesligakoak izan dituztelako. Mikel San Jose da orain baloiaren jabe berak aurre alderuntz, Aritzadurizi eman nahi izan dio, baina ondo moztu dute, dena den Atletik nahikoa eroso ikusten dugu, espazio ere uzten diolako Schalke 04 taldeak. Atletik bere joko aurrera ematen du, pazientzi puntu batekin, Schalke gainera presioa ez du hain gora ematen, pixka bat atzerago egiten du, jokatzen uzten du. Horrek igual Atletik oztopogi opintzen dio, eta ohituta dago Atletik pixka bat bere bila etorri, baloia atzean erabili, beste taldea pixka bat ateratzen denen hortik bere lekutatik atzelaren bizkarra bilatu, hori Laportek egitea nahi duen bezala, eta hori izparimau lortzen pixka bat desoroso gelditzen da, ez? Baina momentu honetan Atletik ondo hasi da baloia eta partidua kontrolatzen, eta lasaitasuna handiarekin. Bai, eta ideiak argi dauzkatela baten batzuk esango dute, ekarpen handirik ez dutela egin Lezama alderuntz, baina Aymeric Laporte bertan geratuta, urte mordoska baterako kontratu hori berriztatuta, taldeak berriro ere auspuedo konfiantza psikologiko hori hartu du, baita esan behar da, Gil, Besga eta Jerai ere aritu direla, apur bat iragan denboraldian bigarren mailan egon ostean, nahi zituen Valverdek eta nahi ditu zertarako gai diren ikusi Enrik Saboritekin batera, euki dituzte euren minutuak, beste batzuek berriz taldea utzi berri izan dute, eta pixkanaka joanen gara argitzen helduden astetan zein izangote den aurtengo Atletiken nortasun edo zigilu argi dagoena gaur hemen zelaian dauden 11 jokalari hauetatik askok parte hartuko dutela, aipatu moduan helduden igandeko estrainako partidan Molinonen. Schalke 04, baloiaren jabe, jende mordoska, Juanan, igande arratsaldea eta futbol esentzia eta usaia ja etorria, Gelsenkirchenera. Bai, eta genuen gogoa baita ere zelai bat horrela ikusteko, ez? Ja beteta, beraien aurkezpena da, azkeneko partida da etxean, eta liga hasi baino lehenago, talde horretatik sekulako giroa dago, eta hori denak eskertuko dute, ez? Atletikeko jokalariek ere bai, zergatik olako giro batekin jokatzea oso gozatu da. Hortxe, erasoan, Schalke 04, atzealdetik sartzen alegindu da, ondo gainera, sarrezen, ez duelako behar bezala asmatu, Txopomotin izan da hori Kamerundarra, aipatu 2014 urtetik Schalke 04 dagoela jokalari hau, eta norbaitzuek pentsatuko dute Klaas-Jan Huntelaar dela, apur bat taldeko erreferentzia golak sartzekoan, denboraldi aurre honetan finago dabil, egalean normalki aritu oiden, Kamerungo jokalaria. Ondo kontrolatu berriro ere Atletikek atzealderuntz, gaurko protagonista nagusienetakoa den Kepa Arrizabalarentzat, honek bobedarekin ikutu, eta Aymeric Laporte berriz atzetik ekiteko prest, Williamsen gana zioan baloi hori, zerezean gelditu dena den Mikel San Josek errebotea ondo hartu, eta Atletik berriro ere erasoan Beñat Etxebarriak, Markel Susaetari, denboraldi aurre honetan gol politiak utzi dizkigu eibartarrak, bera area barneruntz bideratzen, eta nola edo ala oso deseroso baina, Schalke 04 atera du baloia. Hori, Brail Embolorentzat zioan, aipatu Embolo dela, Schalkek aurtengo udaparte honetan egin duen fitxaketarik garestiena, Basiliatik etorri da 19 urteko gaztea, talde alemaniarrak 27 milioi euro ordaindu behar izan ditu eta ikaragarrizko esperantza daukate beraren ganezarri. Atletik erasoan Markel Susaetak Raul Garziarekin ikutu nahi izan du, baina berriro ere ondo moldatu dira Schalke 04ko jokalariak. Atzera aurrera hundian dabiltza. Bai, ikusten dute momentuz Atletik nagusio gutxienez partida kontrolpean dauka, ez? Baloia daukan bitartean, Schalke ez dio zertxo egiten, gainera oso atzean berreskuratzen du baloia, eta horret denbora ematen dio Atletiki atzean ondo kokatzeko, eta alde horretatik iruditzen zait, lasaitasun puntu batekin dagoela, ez? Baloiaren inguruan jokalari asko pilatzen ditu Atletikek, eta zailtasun handiak euska Schalkek aurrera egiteko. Zalantzarik gabe, ez dago gustora.
Schalke 0-4 ematen ari den irudiarekin apur bat itxotzen ari zaio eta Atletik, eta ez daude eroso, egia da jokalari batzuk berriak direla eta horiek ere talderatu beharko dutela, gainera oraindik ez dakigu Markus Winzer entrenatzaileak zen olako ideia duen. Aipatu Markus Winzer Augsburgeko entrenatzaile izan dela 4 denboralditan, eta iragan denboraldian urrutira joan gabe, Samamesen izan zen Augsburgekin Europa Ligako kanporaketa, ez baina liga fasea jokatzen. Beñat Etxebarria baloiarekin, Oskar de Marcosekin ikutu ostean berriro ere Igorreztarrarentzat joan da. Raul Garziak area barnean sartu du, Aritzaduritzen gana zioan, baina azkenean berriro ere Schalke 0-4 Txoupo-Motin atzean sartua, eta epaileak, Wilkman epaileak, Aymeric Laporten falta adierazi du. Hotel Samardoak igu, onan partidua. Bueno, logikoa da, ez. Azkenean ikusten dut bai bat eta bai bestea ikusten nahi diala, aurkaria nola antolatzen den, nola dagoen. Igual Atletik pentsatzen zuen baita ere, etxean jokatze horrekin indartzuago aterako zela Schalke, baloi gehiago nahiko zuela, intensia gehiago ipiniko ziola partiduari, baina momentuz Atleti da nagusi, ez? Baloia dauka, errestasun handiarekin mugitzen du, baloi gutxikatzen ari zelai erdian, hori oso garrantzitsua da, eta hor Schalkek ez dauka aukerarik baloia lapurtu eta askar jokatzeko, ez? Eta momentuz Atleti ondo moldatzen ari da. Ondo ikusi genuen Borussiako gunean, batez ere kasu haretan taldeak baloia atzetik jokatu da atera, eta nola horrimeste aldiz ikutu eta arrisku handiak hartuz, eta olako talde batekin oso ondo konpontzen da, zergatik presio ona egiten du, eta baloia asko lapurtu zuen egun horretan, gaur ere antzeko, ez? Beraiek atzetik jokatzen nahi dutenean, presio ona egiten du Atletikek, eta oso zaila da zelai erdi hori pasatzea, ez? Atezainak argiago dauka, ezin danean gora jotzeko ohitura hori, ez? Borussian ez genuen ikusi hori, iskinen da egiten ikusi genuen atezaina bera ere bai, hor baloia jokatzen beti, arrisko handiak hartuz, eta asko utziz, gauzak nahiko erraz utziz aurkariei, eta garbi samar, jakitun gauza bat praktikatu nahi zutela alegia baloia atzetik atera eta ikutuz aurre alderuntz bideratzea, baina benetan kosta egin zitzaien Tuchelen talde ordezkariei, behar bezala aurre egitea Atletiki. Horreneko Bobeda alegindu da, baina Breilen Bolok ondo moztu du zelai erdi horretan, Markel Susaeta apur bat leku hartu nahian Atletikeko jokalariak. Neko Bobeda, Oskar de Marcosekin ikutuz, Aymeric Laporti, Hortek, Neko Bobedari, zealdetik, ekin nahi diote orain Ernesto Valverderen mutilek, Raul Garziarekin ikutu nahi, baina ondo moztu, Hauedesek, eta Klasjan Untelar, baloiarekin. Hortxe, Nastasicek, ondo bideratu, eta hori ere, ezer ezean geratu da. Hor ikusten da ja poliki, 12 minutu pasatu dira, eta ja Schalkek baloi gehiago berreskuratzen, hobeto jokatzen hasi dela iruditzen zaitez, lauko lerro bat egiten datzean, beste lauko lerro batekin, Untelar eta Shop dira hor punta erdilanako bi aurrelari bezala, hor presioa juten diranak, oin ikusten ditugu biak nola dijoazten presiora, eta zailtasunak ipintzen Atletik baloia horra ateratzeko, eta irutzi zeta hortatik neurria hartu dio hori ematen du, ez? Schalkek Atletiki, gero gai den golaukerak sortzeko. Estuago da orain behintzat orekatuago, eta Schalke ipatu moduan erosoago. Gogoz dira, Gelsenkirchenekoak berriro ere euren taldea goi puntan ikusteko, azken bi denboralditan ez dira txapeldune ligara sailkatu, eta horrek amorru edo goze berezi bat sortu du, izan ere aurreko urtetan nahiko ondo ohituta zeuden, baina Alemanian ere gauzak ondo egitea, ez da erraza talde berdintsu asko daudelako, Bayern Munich kenduta, horiek Pep Guardiolaren aroan, eta aurretik Jupp Heynckesen azkeneko horretan ere nahikoa nagusi izan ziren, naizta Jürgen Kloppen Borussia Dortmundek ere gauzak ondo egin eta Bundesliga pare bat irabazi, baina Schalke 0-4 erreferentzia izan da,
Aurreko denboraldian urrutira joan gabe 5. amaitu zuten, eta horri buelta eman nahi eta berriro ere gora begira egon nahi dute Txapeldun Ligako, himno hori entzun nahi dute berriro ere aste arte edo aste azkenero. Txoupomotin 13 zenbakiarekin eraso egin nahian Eneko Bobedaren falta adierazi du Wilkman epaileak, eta nabari dau bizi dagoela eta gogotsu. Bai, horre lehenengo kontrolean itxaron egin dio pizka de Marcos eser egite zuen, hor Bobeda itxu baloi bila sartu da, baina nabaritzen da beste puntutxo bat daukala, ez? Baloia ikutu, falta. Epaileak ondo egon da, ez? Lasaitasun pizka bat eskatu zen Bobedari, olako sarrerak alde batera utzita. Baina ja ematen du puntutxo hartu dio lehen komentatu guna, ez? Ja Atletiken zelai erdian gehiago jokatzen ari dira. Hortxe, Schalke 04-en erdiraketa, eta aipatu dugun aurreko jokalariak Naldo Brasildarrak bat eta utzekoa sareratu du. Corner, ez baina falta erdiraketa horren ostean Geiss izan da, atera duena, eta Naldo jokalari zailduak Werder Bremenen urte mordoska emaniko jokalariak bat eta utzekoa sareratu du Oscar de Marcosi aurre ondo hartu ostean. Erdiraketa ona da, erdiraketa, atezainantzako erdiraketa zaila da hori, ez? Zergatik ezin dezu ondo neurtu, hor jokalari asko gelditzen dira, zure taldekoak, aurkariak, denak etortzen dira bila, eta kasu honetan jokalari luzeenak baloia ikutzea bakarrik nahikoa izan du barrura botatzeko, ez? Benetan zaila da, erdiraketa oso ondo ipinita zara, haizeko zelai erdien jokatzen duen jokalariak, osenbakiarekin, ondo ipinidu. Schalke 04 aurtengo denboraldirako gaztetasuna eta esperientzia uzertu nahi izan ditu, fitxaketak ere hildo horretatik joan dira. Lehen aipatu dugu Dreil Embolo 19 urteko gaztea fitxatu dutela, baina Naldo bezalako ekarpenak ere badaude, eta horrelako jokalariak ere importanteak zelairako aldageletarako eta gero denboraldi aurrera doan heinean apur bat eltzetik ateratzeko, ez? Bai, azkenean Naldo fitxatzen da, esperientzia hori mateko, ez? Eta gaina ez dakit Brasildarraren, Alemaniarraren. Bai, ja urte mordozka bat hor darama, eta nik uste oso ondo ezagutzen du la liga, oso ondo ezagutzen du dena, ez? Nolakoa den, taldea nolakoa den, alde horretatik ez dago berrikuntzarik esango genuke, ez? Eta garrantzitsuak izaten dira, esperientzia handia duten jokalari horiek horregotea, ez? Lasetasun puntu bat emateko taldeari eta konfiantza puntu bat. Zehazte aldera, Werder Bremenen 2005-tik 2012 arte egon zen zentrala, eta ostean Wolfsburgon 2012-tik 2016 arte. Beraz, Bundesligaren inguruan zerbait badakien jokalaria, bada, inolako zalantzari gabe, gaurko bat eta utzekoa sareratu duen atzelaria. Horretan, jokoz kanpoko adierazi du Klaas-Jan Huntelaar, bera da taldeko goleatzaile nagusia, 7. denboraldia du, aurtengo hau, edo 7. denboraldiari ekingo dio, eta esan dugu 2012 urteko martxoaren 29 gogoangarria izan zela, Atletikentzat, han 2-4 garaipena hementxe ikusten duzuen zelai honetan eskuratu zutelako, eta noski Klaas-Jan Huntelaar, Raul González eta Enparauen inguruan bertan zen. Bai, azkenean urte batzuk godarama horre, ez? Madrilera etorri eta gero Madriletik aldegin irten eta... Milanen utzita. Bai, eta azkenean gero Alemanian uste bere lekoa aurkitu zuela, ez? Eta horre taldeari oso lan ona, gola bakarrik lan ona egiten du, alde horretatik taldeko jokalaria da, ez da hain bakartia, ez? Ezagutu ditu aurrelariak, aurrelari petoio goleatzaile bakarrik izaten direla, oso lan gutxi ditu dela, eta ez honek benetan lan hona egiten du. Atletik erasoan Markel Susaeta zen, kornerra eskatu du, baina Wilkman epaileak ateko sakea adierazi du. Markel Susaeta gaurkoan kapitainaren besokoarekin, Ibartarrak ere urte mordoska 7 baino gehiago daramatza, inolako zalantzari gabe, Lezamako taldean, eta hortxe Raul Gartzia presio apur bat egin nahian orain jokatzen, atzetik Schalke 04 beti ere, atezainaren irtetze horri bermea edo konfidantza emanez, eta Nastasic saiatu da, area barnean ondo jarri, oso ondo jarri du Nastasicek, gero zorte apur batekin, orantxe aipatu berri duen jokalariak Klaas-Jan Huntelaarrek, 2-0 sareratu du, 18. minutua, Schalke 04 Atletikek utz. Horratzelariak utzi egin du urruntzerakoan, ez daukala Kolasinatx izan da barkatu hor area barnean jarri duena.
erdiraketak ez zaukan alako arriskurigan, horre ez da iritsi Laport, eta atzetikan Jundelar asaldu da, eta honek ez duan, eta hori beti izan duen, usai hori goleko atea aurreako usai hori beti izan duen. Eta, bueno, azkeneko lehenengo 10 minutuak Atletiken agonak izan dira, hor pixkat ataskatu denean zelai erdian, Schalke ez baloiaren jabe eginda, baina bai hobeto kontrolatzen hasi da Atletik, eta aste artean aipatzen genuen Dortmundek arriskua sortzeko asko ikutu, asko jokatu beharra zeukatela, hauek azkar egiten dituzte 2-3 pase eta aldik eta azkarren pragmatismo hori bidea emanaz, aldik eta azkarren area barnean sartu. Azkenean baloi irteera hori, nahi hori berdina da. Konzeptoa desberdinara esan nahi dut. Ikusi dugu jokaldi, biharrengo goleko jokaldi hori etorri da, atezaina zauken baloia, ateko sake ateratzeko. Ateko sake atera, atzelari bat eman dio. Atzelari batek berari eman dio, eta honekin luze jotzen du. Hori ez da baloia irtera hori hortik ateratzen nahi bakarrik, ez, impresioa eta hemen baloia ez di jokatuko, Borussia egiten zuen jarraitu jokatzen, da honek egiten du alderantzez, ez? Ja, arriskoa ikusten dunean luze, zergatik horre egiten du Atletik pixka bat erakarri egiten du baloiaren ingurura, eta gero golpe batekin, igual bilderro pasatzen ditu, ez? Eta hor gertatu dena. Beñat Etxeberriaren erdiraketa, arazorik gabe, Ralf Farman atezainak hartu du lasaitasun eske Schalke 0-4 atearen jabea, momentu honetan kontrolpean daukate, Atletik alegindu da bieta utzeko hartu bezain pronto aldea murrizten, batez ere egaletako jokaldiei, edo egaletako jokoari bidea emanaz, baina bieta utzekoarekin, eta orain lasaitasuna eurenganatuta, etxeko mutilak Schalke 0-4 ordezkariak. Hor ikusten da, ez oin baloi irteera bizentrala ikutu dute, baina urrengo pasea zelai erdiko jokalariekin jokatu beharrean, presioa daukatelako, lerroa pasatzen dute. Zelai erdiko lerroa pasatzen dute, eta nola dituzten 2 jokalari goian, 2 jokalari horien bila ateratzen da baloi hori, ez? Eta horre, zalantzak sortuko zaizkio Atletiki, zer egin, aurrerago jun, pixka bat atzerago etorri, ez? Utzi pixka bat gehiago ikutzena, baina taldea bat egin da egon. Chops ari da hor zelai erdi horretan, ondo bideratuz, Txopo-Moutin berriro ere, galera. Osinatx saiatu da, lehen bezalako egite, baina oraingoan ondo entendu beharreko Atletikeko ordezkariek, eta hemen falta, alde Alemaniarrekoek eginiko falta. Gehiz ikusten dugu hor, apur bat joko sortzaile eta leku askotan aurkezten. Bai, beran ikusten dut, bera eta denizago dira hor ez zelai erdian euskarri lanak egiten egoten diranak, eta jokoa hortikan ez da asko pasatzen, zatik gehiago zentralak eta egaleko jokalariak atzelariak ikutzen dute baloia, baina gero atesainarekin jokatzeko orduan luze egiten da eta pasatu egiten dute lerro hori, ez? Eta gero beraiek daude zai, bizkat aldaratzi horiek hartzeko, eta hortikan aurrea Joratxo zeizek erakutsi du falta ateratzeko orduan, teknikoki jokalari ona dela, jokalari trebea dela. Dutela zerbait, oinoiek. Bai. Ernesto Valverde, zuzenketak egiten, orain falta aterako du Beñat Etxeberriak, leku ona da, area barnean egokiro jartzeko, ja jokalari mordoska ere area barnean dira, atera du Igorreztarrak, buruz ematen alegindu da Raul Gartzia, baina kanpora joan da, denetan nasia ikusten dugu Raul Gartzia, falta asko sortuaz, baina baloiarekin gaur Nafarra ez dugu argitsu ikusten aurkariek, ez diotelako uzten hein handi batean. Oscar de Marcos, Iñaki Williamsekin jokatu nahian, Kolasinatsek kornerrera bideratu du, eta beste korner bat, jaukerrezpa gaude, laugarrena izango da, Atletikek aterako duena. Horrondoan dauka Iñaki Williams, beste arrisku mota bat sortzeko. Ez, area barneruntz bideratu. El Susaeta, etxalderuntz, Valentziagak Oscar de Marcosekin ikutu. Honek, area barnera bideratu. Mikel San Josek Raul Gartziarekin ikutu. Gartzia
biko egiten saiatu, nola edo ala. Ahalegindu da zerbait egiten, baina epaileak, Wilkmanek, falta adierazi du, eta ez daude eroso une hauetan Atletikekoa. Ez dago eroso, neurri hartu diolako, hasiera izan da ona, txienez horren momentu honak izan ditu, baina gero besteak ulertu duenean nola jokatzen ari den Atletik, horre zailtasun gehiago ipintzen dio, ez? Eta gero egaleko jokalari ona ditu, zelai erdikoak, eta bizitasun asko daukate bere jokoan, eta horrek urduri ipintzen du taldea, zalantza batzuk sortu zaizkio, ez? Bestela taldea salto ondo dago, gauzak ondo egiten ari da. Sekulako jokoa ez dauka, baina iruditzen zait sendotasun puntu bat daukala, ez? Hormindua geratu da Mikel San Jose, ez du eroriko edo kaldi gozoa izan, Kolasinatxekin talka eduki du, eta ezagun zer laririk ez izatea, baina izan ziteken itxusi xamar geratu da eta irudia. Hortxe Wilkman epaiarekin, Nafarra hitz egiten, Kolasinatx bere baloi bat tarteko, Kalkezero lauke gola egin du. Eta Atletik berriro ere atzealdetik joko eraikin nahian, joanan ez dago oso eroso Atletik, eta gure ordezkariek euskal taldeek ja amaitu dituzte eure lagunartekoak, eurek ere ez dute lagunartekoen azterketa sorta oso eroso bukatu, agian Eibar kenduta. Eibarrek aste hau hobekixeago emaitzen aldetik eta sensazioen aldetik, baina Alabesek, Osasunak eta Realak zerpentsatuarekin amaitu dute. Bai, batez ere azkeneko partiduak gogorra gintzizkio, ez, taldeei. Nik uste talde guzti gintzizkiola. Eibar berari ere bai, zergatik Zaragozan berdindu arren, irutzete partidua bita uzgaltzen egontzen baita ere, momentu txarrak izango zituen ziur. Eta gero ikusi ditu gauza Eibarren aldetik gauza batzuk ondo, Realaren aurka ondo ikusi genuen, gauza ondo egiten, gaina bi amaikako gaina lehiakorra ikusi genituen, eta ematen zuen puntuan zegoela, ez. Gero ikusi genuen Etxarreran azten Osasunaren aurka eta etzen alako partidua izan, ez. Osasuna bera ere, Osasunak egin zuena da, egun horretan, defensako lan gehiago erasoko lana baino, ez? Eta ikusi genuen justu samar Osasuna, ez? Atzoko jipoia Osasunarena, handia izan zen, ez? Osafokatu eta Raiok emosartu zizkion, baina ala eta guztiz ere ikusita, amaikakoa zein zen, eta ez zait iruditzen entrenatzaileak asko begiratu zionik ligako partiduari, ez? Haren nahiago du, dena partidua jokatu bezatela, eta bizka bat entrenatu zergatik azkenan oso berandu hasi dira, eta hori ere kontuan hartu behar da, eta ala eta guztiz ere iruditzen zait, larri antxean ibiliko dela, ez? Ikusita taldea, eta ikusita lehenengo maila honetan gogorra izaten dela, ez? Eta Realak, jipoia hartu zuen atzo, ez? Egia da, bita galdu zuela, baina gero denak esatu duten da ikusi duzunak, esan dute, azkenean golaukera asko jaso zituen, eta Zurtoinetara baloia asko juntziran, eta hor ikusten da, taldea, beste partiduetan ikusi dugun itxura zalantzako hori, atzo argi genituzten, ez? Hor batez ere joko aldetikan, eta zalantza bat sortzen duela, baina, hortarako da horre demoraldia, ikusteko zer gaizki dagoen, eta gaizki dagoena konpondu, eta aurrera egin, ez? Da nik uste hortarako izaten dela, ez? Hori da, gainera aurrengo igandean deskuiduen Real Madriden aurka garaipen edo berdinketaren bat eskuratu ezkeo, aurre denboraldiko txarrak aztuko dira azkar. Bai, hori pixka bat Atletiken arazoa. Atletiken hitz egiteko azkenean, Dortmundeko egunean taldea zoragarri egon zen, gauzak ondo egin zituen, presioa egin zuen, gaina erasoa ondo jokatu zuen, talde handi baten aurka ondo egon zen, da ematen nahi iruditu zitean talde sendo bat ikusten nuela, ez? Eta gaur antzeko hasi da, 10 minutu onak egin ditu, gaina kontrolatu partida bera nahi dezela, baina 5 minututan goiti bera, ez? Goiti bera esan nahi dut, Schalkek bi golpe eman dizkiola eta pixka bat zalantza asko sortu diola, ez? Eta zenekin gero izaten da, zenekin gehatu behar dugu, ez? Dikan partida dago, eta 8 minutu pasatu dira, eta, dikan asko ikusi behar da, baina Atletikek berak ere arazo batzuek baditu, Schalkek partido hundirik egin gabe, bi gol egin dizkio. Arazo batzuk baditu seinale da. Beste gauza batzuek ondo egiten ditu, batez ere zelai erditik gora,
bueno, taldea ikusten da, edozein momentutan, min egiteko, arriskoa sortzeko moduko taldea badaukala, ez? Dotasun handiko taldea eta ideiak argi dauzkana, hori agian beste euskal taldekin alderatuta badu ekarpen berririk egin gabe, aurreko denboraldiko ezagutzetatik eta aurrekotatik etorritako horri jarraipena emateko eta amaitzeko Alabes 15 fitxaketekin, denboraldi aurre amaitu da, baina denboraldi hasieran ere ezagupen eta probalanetan aritu beharko du inolako zalantzari gabe Mauricio Pellegrinok. Beñat Etxebarriak egalera bideratu du, Valentziagari honek area barnean sartzeko alkera egin, joan da baloi hori area barnera, baina ondo aldaratu dute eta berriro ere Valentziagaren erdiraketa ez dira ondo elkar ulertu. Iñaki Williamsentzat errebotea eta zartakoa kanpora joan da, hausiagian Atletikek lehen zatian sorturiko aukerarik garbienetakoa. Egaletik etorri da, jokaldi hori bigarrenean eta gozo eman dio Williamsek, baina ezin asmatu Ralf Farmanen atera bideratzen. Piskat hori itziten egin noin, ez? Arazoak baditu atzekaldean, taldea atzekaldera, defensako lan hori egiterakoan, zelai erdia pasatzen duenean Schalkek ematen du arrisku sortzeko hori aukera dola, baina baita ere, Atletik zelai erdia pasatzen duenean, baita ere, ikusten da, erozein momentutan, erozein baloitan, arriskua sortzen dela, ez? Eta hor dago, nik orain arte ikusitako batikan euskal taldea ikusita gero, Atletik iruditzen zait, argiago daukala zer egin behar duen da sendoago bezala iruditzen zait, ez? Eibar bere lanean ari da, Eibarrek berriro ere Mendilibarrek lan ona egin du eta taldea ipini du bera nahi duen joko horretan. Importantea zen, lehen ezarria zegoen joko moldera etorritako kromo edo fitxaketa berriak ondo egokitzea, eta ostiralean bertan ikusten genituen batzuk ari direla ja pixkanaka jartzen. Bai, eta gero Reala joko mota berri batekin, hori ikusi dugu horre denboraldian, gauzak beste erabatea egitea nahi ditu, aurreko urtean atzetikan gutxiago jokatzen zen, da urten gehiago jokatzea nahi du, eta batez ere partiduareke kontrolak ematea nahi ditu baloia izan da, eta horre arazoak erakutsi ditu, eta Osasuna eta Eibar, Osasuna eta Alabes, Osasuna flojoago ikusi dugu, aukera gutxi dauka baita ere, fitxaketak egiteko eta eta Alabes, aldaketa pila batekin, atzo bertan aurkeztu fitxaketa bat egin zutela esan zuten, eta fitxaketa hori zelaian ikusi genuen azkeneko baina bigarai Getafetik etorritakoa, eta bi egun lehenago beste bat etorritzen Kamarasa eta baita ere ikusi genuen zelaian, eta nahasketa badago handik. Berrikuntzen pasarela da, uneuetan Gasteiz, eta hori findu eta egokitzeko denbora behar da. Beñat Etxebarria alegindu da, falta jaurtik eta sorpresan harrapatzen, Schalke 0-lauko atezaina, baina ondo aldaratu du Farmanek, Iñaki Williams hor egalean, Choupo-Motintek aldaratu baloi hori eta badoa azkar batean. Shops izan da alegindu dena joaten. Ola edo ala moztu Atletikeko ordezkariek berriro ere erasoa. Zurigorrientzat, Markel Susaetak, Igor Estarrarekin. Jokatuz, Mikel San Joserentzat. Ki Williams korrika zijoan area barnera, baina egaleratzea erabaki du. San Josek, neko bobedarekin ikutu, eta berriro ere atzetik pausa pur batekin ekingo diote. Beñat Etxebarriak. Itzadurizekin ikutu, Nekatzeruntz. Mentziaga, orain momentu honetan Schalke 0-laukoak ondo kokatuta daude zelaian eta koste egiten zaie erasoguneak aurkitzea Ernesto Valverdere mutilei. Hala ere baloiarekin Aritzaduriz area barnera bideratuko du baloi hori. Kanpo kaldekoarekin eman dio, baina kanpora eta hortxe errepikapena zoindua zioan. Kurbat Aimerik Laporten buru horretara bideratuta, baina Fagmanek ondo aldaratu du baloi hori. Usten da horre Atletik ez zelai erdia pasa, baloia kontrolatuta daukenean zelai erdia pasa da Schalke atzean ipitzen denean zailtasun gehiago daukala, ez logikoa da. Hamar jokalari sartzen dira horre area eta zelai erdiko tarte horretan oso metro gutxi barruan denak, eta benetan hor zerbait sortzea benetan zaila egiten da, ez? Behar dena da mobilitate asko, eta alde horretatik pixka falta da, ez? Gero baita ere Atletike gustorago sentitzen da beste taldea dominatzen duenean, da kontrasoa ateratzen denean, da jokalariak osagoak ditu ematen du hortarako. Elke 0-lau.
Gaine, naspixka bat emanez, jokoari, ahogo baloiarekin, honek azkar area barnera, Txoupo-Motinek ikutu, baina epaiak, Wilkmanek, jokoz kanpokoa adierazi du, Atletik atzetik hasi nahian, atzetik hasi beharrean, Neko Bobeda, San Joserentzat, Meri Laportekin ikutu, berriro ere, atzetik, zaila erraza, azken minutu hauetan, rigurriei, eraso tartea aurkitzea. Valentziagak area barnera bideratuko du, Aldok buruz, eroso eta sendo atera, Etxebarria, aiak, falta adierazi du. Behin da berriz ikusten ari garen joko moldea. Bai, baina, bueno, hor ondo moldatu da. Artu Zuzarete egin duena da Egaletik barrura etorri, lerro artean ipini, eta hor ja lerro artean ipintzen denean, Mikel Valentziarak bere bizkarra hartzen dio, eta atzelariek zalantza gehiago dute, noa jun, noa atera, eta hor ja Atletiko beto moldatu da, ez? Gero hor iraketa kaskarra izan da, baina, bueno, alde horretatik, bueno, zerbait argiago badute. Gertatzen dena da, bueno, beldur puskate ematen du, zergatik baloiak galtzen denean Schalkek askar jokatzea nahi du. Goiko jokalari horiekin bat egiten du gainera pase batekin, eta horrek min egiteko aukera ematen du, ez? Baina, bueno, markailoi begiratu ezkio ematen du, sekulako errepaso ematen ari dela Schalke Atletik, eta ez da olakoa. Biz, zertze dela datan, falta bat eta beste jokaldi batean, azkenean utzi egin dute baloi hori urruntzerakoan, da horri indizkote golak, eta hortik horre ez dute gehiago zertxori sortu, ez? Iraginkor asmatu egin dute, asmatu behartzutenean, eta horrek bideratu du markagailua. Halere, era bateko nagusitza izan ezarren, Ernesto Valverde aurreko aste artean baina urdurixago ikusten dugu, maitza alakoxa delako. Naldok egaleratu, Olasinatxekin, Txoupo-Motin, bi hauek korrikaldi oparoak ari dira egiten, eta Txoupo-Motin eraso bezala defentsan ere emankor ikusten ari gara. Bai, laguntza asko ematen dute, galeko jokalariak laguntza asko ematen dute, atzekoei eta baita zelai erdikoei ere, zergatik baloia alde batean obestean dagoenean, bestaldekoak beti oso ondo izten du barrura, ez? Kasu honetan hor ikusten dugu nola zelai erdira etorri dan enbolo, hori baloia hartzen denean oin ikusiko dugu horra ateratzen, baina erditik handi joa, ez da Egaletik egalera baizik atekan, erditiken pasatzen da, ez? Eta hori oso garrantzitsua da. Ikusi ditugu jokalari batzuk ja beroketa lanak egiten gaur taldearen aurkezpena da Gelsenkirchenen, eta entrenatzaileak aukien egongo direnei edo zalantzan, taldean jarraitzeko zalantzan daudenei ere, euren minututxoak ziur eskainiko dizkiela, etxean, txeko zaleen aurrean aurkezpena eginda, normalki horrelako partideten gehientsunek edukitzen dituztelako minutuak. Aipatu gainera, bi jokalari oso garrantzitsu falta zaizkiola gaurkoan, Max Meyer da bat, eta bestea berriz Leon Goretzka, biak Brasilgo Olimpiar jokoetan ari dira, Alemaniako selekzio ordezkatzen. Schalke 0-4, eraso eraikin nahian, baiak Aimeric Laporten falta adierazi du. Berandu iritsi da hor, enbolo lehenago iritsi da, eta falta egin dio, eta baloi irteera oso nahi izan da, kasu honetan Schalkerena, ez? Atletik alegin du da presio bat egiten goian, zailtasun handiak, atezainarekin hilo aldez jokatu dute, baina arrisko handirik hartu gabe, eta oso ondo atera da. Merezi urte, Reilen Bolo, horreko denboraldian Basilean aritua 27 milioi ordaindu ostean, urten Schalke 0-4 jokalaria izango da. Aipatu da parte honetan 30 milioi euro inguru ordaindu dituztela, fitxaketetan Schalke 0-4 arduradu nagusiek, eta hartu berriz, hartu askozaz ere gehiago 56 milioi euro hartu dituzte, ezin ahaztu, eta artean Leroy Sané, jokalaria Manchester Cityk fitxatu duelako 50 milioi euro ordaindu ostean. Horiek ez dira batzuon kasio kalkulagailuan sartzen. Naldo, baloiarekin, aurko golegiletako bat, Alemaniako futbolean jokalari zaildua, Txapeldune Ligan mordoska alditan parte hartua, bai Werder Bremen edota baita Wolfsburgorekin ere. Ahogok atzetik ikutu, eta orain lasai dira.
5 minutu inguru, gelditzen dira, lehen zati amaitzeko eta patxadaz, Schalke 0-4ko ordezkariak, euren zaleak ere gozatzen, eta Atletik atxeden aldira joan aurretik behintzat, ezpatatxoa kolkopean sartu nahian eta behintzat aldea murriztu nahian. Horretan, ari dira, azken 21 minutuetan Ernesto Valverderen mutilak. Garbi daukate Atletik presioeratana batera joan behar dutela. Ez dela oso zaila da horrez, beraiek ez daukate bate arazorik atezainari botatzeko, eta alde horretatik beti jokatzen dute beraiekin, arriskurik hartu gabe, arrisku hartu behar denean nahiago dute iskin egitea baino, luze jokatzea kasu honetan bezala, ja jokoskanpo baditu batzuek, taldeak. Bai. Eta hor Atletikek egiten du, atzeko lerrori aurreratzen du, goian presio balin badago, eta ondo moldatzen, gutxienez oztopa ipintzen dio, ez? Gertatzen dena da, ez duela lapurtu behar duan lekoan. Beraiek ez dute zelai erdian arriskurik hartzen, eta alde horretik arazoa ditu Atletik ez, baloia lapurtzeko, oso atzean hartzen du baloia, eta hartzen duenean, aurkaria ipinita dago, ez? Maxim Txopo-Moutin, partidako protagonista nagusienetakoa. Xofekin ikutu, aurrerantz joan nahi zuen baina ez, Atletikek hartu errebote hori Aritz Adurizi bideratu dio, Mikel San Josek eta gaur abuztuak 14, joanan aipatuko dugu, gaur urtebete eskaz, Espainiako Superkopan, arestian aipatutako jokalari horrek, Mikel San Josek bere kirol ibilbideko golik ederreta dotorenetakoa sartu ziola Bartzelonari, zelai erditik, ziur Ter Stegenek ere ez duela jokaldi uraztu. Ez du aztuko, ez. Ez du nahaztuko bera izango da, eta Atletikeko saletuak, eta gero noa mantzuen taldea baita ere, Superkopari irabaztea, ez? 4-0, irabazi zuten Joanekoa San Mamesen, gau berezi izan zen orduko ura, abuztuak 14, gaur urtebete eskaz, bain berriz, lagun arteko, azken partidan barneratuak dira Ernesto Valverderenak, Iñaki Williams, aurrerantz joan da azkar batean Oscar de Marcos, baina lortu dute, Kolasinetxek lortu du baloi hori aldaratzea, alere, baloia zurigorrientzat eta Eneko Bobedak bere defentsak idearekin Aimeri Laportekin ikutu eta berriro ere atzetik ekin behar Mikel San Josek. Markel Susaetarekin ikutu, Valentziagari eman, Ibartarra berriro ere baloiaren jabe, zer garrantzitsu egin nahian, bikoa Bobedarekin egin ostean Oscar de Marcosi, eta honek egalera bideratu bai, baina Raul Garziaren jokoz kanpokoa adierazi du Wilkman epaiak. Arazo handia dituzte Atletiko jokalariak arean baloion basartzeko. Nik usi dugu Schalke ondo dago, ondo antolatuta, gauzak ondo egiten, baina falta zaio argitasun puntu hori ez Atletiki. Bestea atzean ondo ipintzen denean, mobilia badago, baina ezin asmatuta daude, ez? Eta Schalke seguru sentitzen da, ez? Alde horretatik badago desberdintasuna Borussiako gunekoa. Borussiako gunekoa izan zen, Borussia utzi baloia, bera beti jokatze horretan, harrapatu zuten pare bat aldiz, eta azkenean min egin zioten, ez? Eta orduan gustorago sentitu zen Atleti, dominatuta momentu askotan, baina beti baloia berreskuratzen zutenean arriskoa sortzeko moduan, gaur ez. Gaur iaia dominatuta ez, baizik eta beraiek gehiago kontrolatzen dute baloia, baina aukera gutxi sortzen dute, zergatik beti taldea ondo ipinita aurkitzen dutela, eta laguntza askorik inoen bezala. Egaletakoak. Egaleko jokalariak eta laguntza asko izate dituzte, eta hori oso garrantzitsua. Enbolo izan da atzeratu dena, Erne Atletikek eraso eraiki dezaketa Raul Gartzia Aritz Adurizekin jokatzen alegindu da, baina aldaratzeko moduan dena den errebotea Oscar de Marcosentzat, paiak ez du ezertxore adierazi hor, aurrera joateko eskatu die Maxim Txopo-Moutin. Kolasinetxekin ikutuz, 6 zenbakiak, Xofi eman baloia, Enbolo ere eta artean zen, Eneko Bobeda, azkenean baloiaren jabe, eta honek berriro ere egalera, Valentziagari, Aritz Aduriz, du behar bezala kontrolatzerik izan Donostiarrak, ero talka egin du Enbolorekin, eta ikusteko be hartzeko baino hor gogorra, talka, kexu, Aritz Aduriz, gaiak, ez du... Golpe handiago beste gertu du,
aurreko jokaldia izan da, presioa egin, lo hartu du Denis Agogok baloia jokatzeko orduan, denbora gehiegi iraman du baloia, eta atzetik etorri eta lapurtu diote, eta golaukera sortu dute, golaukera zen, zergatik azkeneko pase hori izdelako nahi zen. Horre uste eta hori izan dela pase egin duena, ezkerrean bakarrik enditu zaio jokalari bat, eskubikoakin jokatzen hasi da atzelerean, baina hor sentitzen da guztu da, presio horrek eman dion baloi hori, askar jokatu eta ja arean sartzen dira. Inaten falta jaurtitze hori, atezainaren eskuetara, eta Maxin Txopomoutin berriro ere atzetik eraiki nahian, Xaufekin ikutu, baiak falta dirazi eta honen ostean badirudi lehen zatia amaituko dela, patu moduan minutu gutxian bideratu utzi du partida, lehen zatikoa bederen, Schalke 0-4, 2-0 alemaniarrak irabazten ari zaizki eta Atletikeko ordezkariei. Geisek motxean Ahogorekin, eta honek atzera Nastasitsi, Aldorekin ikutu eta aipatu moduan, lehen zatia amaitutzat emanen dugu, Schalke 0-4, 2-0 irabazten, Ernesto Valverdek beharko du argibideren bat bilatu. Bai, zerbait bilatu beharko du, zerbait aldatu beharko du, ez nahi zait jokalariek aldatu, zerbait taktikoki zerbait aldatu beharko du, baloi asko izan du eta oso gutxi sortu du. Eta aukera gutxi sortu du baita ere, arearen inguruan oso baloi onak oso gutxi sartu dira. Eta Schalke lasai egon da, alde horretatik kontrolpean bezala baloia, eta bi momentutan, bi gol egin ditu, bat falta batean izan da, Naldok egin den gol horretan, oso baloia, eta bigarrengoan baloia erdiraketa bat, ez zuen ematen erdiraketak arazo handi izokanik, eta erakortu dezien izan dugu, eta hor pixka bat lasaitu da Schalke bera ere, eta atzerago etorri da, eta hor Atletik ez du jakin izan aukera sortzen. Hauxe ba, lehen zati honek Atletiken aurre denboraldiko azken partidako lehen zati honek eskainitakoa Schalke 0-4, 2-0. Gainditzen edo irabazten ari zaio Atletiki, orain iragarkiak eta ostean itzuliko gara Gelsenkirchengo Beltin Arenatik. Momentuz, zurigorriak galtzen ari dira. Arratsalde on deizuela berriro ere, Gelsenkirchenen gaituzue gaurkoan Beltis Arena zelaian. Atletik aurre denboraldiko azken partida ari da jokatzen, etxeko taldearen aurka, Schalke 0-4-en aurka, eta momentuz, ez dijoaz gauzak nahi bezala, Ernesto Valverderen mutilentzat. Atletikek orokorrean baloiaren jabetza edo baloiarekiko nagusitasuna bere oinetan eraman du, baina ideia argiekin eta zelaian ondo kokatuta ikusi dugu Schalke 0-4 eta minutu gutxian partida berdinketatik apurtu eta aurretik jarri dira 2-0 da markagailua eta erosoago eta goxoago dabil Schalke 0-4 aurkariarekin alderatuta. Bai, argiago daukazarrekin behar du ez, hori ematen du, eta zukondo esan bezala, Atletik baloi gehiago izan du, ala iruditzen zaigu guri gutxienez, baina gauza gutxi sortu du. Eta arazo handiak izan ditu, berake Schalkek ipintzen ditu bil lerroiek atzeko eta zelai herriko lerro hori ondo pasatzeko, eta baloia goinetan duela bat-ematek arriskoa sortzeko duko jokaldi bat egiteko, ez? Ondo lotzen du joko hori Schalkek eta arazo handia ditu Atletikek, ez? Atletik gustorago sentitzen da baloia lapurtuta azkar jokatu behar duenean, ez? Baina bere erantzukizunara jokoarena berari ematen dionean, da atzetik jokatu atera behar dutenean, Schalkek pixka bat atzerago etortzen da, utzi egiten dio jokatzen, da hor ematen du Atletikek arazo gehiago daukala, ez? Eta aukera oso gutxi sortu du, Williamsen jaurtiketa bat egon da, azkeneko momentuan Badurizak izan duen baloi bat erabaki txarra hartu pase bat egiterakoan, eta bestela gauza gutxi egon da, ez? Eta iruditzen zait Atletikek justu xamat hor argitasun puntu horregatik, ez? Eta Schalkek ere zer ez duela alako partidua egin, ez? Bite utzira basten ari da, baina ez du gainetik pasatu Atletik olako hori, eta bi momentu puntualetan aprobetxatu du, bi gol egiteko, bat falta batetik etorri da, falta ondo atera da, jei segundo atera du, eta Naldoke barrura bota du, eta horre aprobetxatu dute estrategiko lana, eta gero erdiraketa batean, iruditu bakarrik, Laportek baloi hori ateratzeko aukera bazuela, eta ez duela asmatu, ez? Eta Montelarrek bukatu, eta hori minutu gutxi barrun izan da dena. Ez da izan bat 12 da beste 20 ez? Osea, izan dira 3 minutu barrun bi golak, eta hor puskatu da, emaitzagatik hor puskatu da partidua. Baina Atletik ez da puskatu, Atletik jarraitu berea, baina gol aukerarik ez du sortzen.
Schalke 04-en aurkezpen ekitaldia da gaurkoa, bere jendearen aurrean 2016-2017 denboraldirako ezarri nahi dituen ideia, jokalari eta bestelakoak aurkeztu nahi dituzte etxekoek. Atletik da gonbidatu nagusi, eta joanan ikusiko dugu Ernesto Valverdek lehen zatiarekin alderatuta zenolako aldaketak egiten dituen, baina jokalari ez baino gehiago beharko dute inolako zalantzari gabe, joko molde hori apur bat hobetu findu eta argizpiak aurkitzea zelai erdira arte, baloiarekin jaun eta jabe dira, arearen aurretik ere nahikoa findabiltza, baina area barnera kosta egiten zaie eta nekez ikuitzen dute baloirik Iñaki Williamsek edota Aritza Durizek. Guztia prest, bigarren zatiari ekiteko, Wilkman epaiak erlokuari begiratu, txistu hotza eta loia Schalkek terako du zelai erditik. Zigo ditugu, minutuak aurrera joan ala zenolako aldaketak egonen diren. Bat ikusten dugu bederatzi zenbakiarekin Franco Di Santo izango dela aurrealderako apostuetako bat, eta hortxe irudietan izan duzuen hori ere Junior Kaisara atzelaria ere 3 zenbakiarekin, hori ere ekarpen berrienetakoa bigarren zati honetarako. Gauzak ondo bidean Schalke 04, Markus Weinzer entrenatzaileak jokalari gehien zuenak ezarriko ditu zelaian euren zaleak gozarazteko. Schalke 04 baloiarekin, Klaas-Jan Jantelarrek, Maxim Txopomoutinekin ikutu, Kamerundarra berriro ere lasterkaldi oparoan, baina Wilkman epaiak jokoz kanpokoa adierazi du. Atletiken ez dagoela aldaketarik onan. Ez, Atletikek berdina jarraitzen du, berean jarraitzen du. Eta alde horretatik ez dago aldaketarik, ez? Aldaketa espero dugu egotea pixka bat ritmoan edo intensidade puntu horretan bizitasun gehiagokin jokatzeko aukera, El Susaetak Valentziagarekin markatuko onan hortxe zikoan eta Raúl Garziarentzat baloi hori bideratuta. Franco Di Santo zeden alditik bueltan atera berri den jokalariak aldaratu, dena den baloi hori Atletikentzat izango da. Oscar de Marcos, Maxim Txopomoutinekin batera, Eko Bobedarekin ikutu eta berriro ere atzetik Aimeri Laporte, Kepa Arrizabalarentzat gaurko ATPko talde zurigorriko jabearentzat. Eneko Bobedak orain atzetik astindu baloia, Aritza Durizekin ikutu eta Markel Susaetak area barnera bideratuko du, Raúl Garziak buruz atzean utzi Beñat Etxebarriaren zartakoa, eta nola edo ala aldaratzeko moduan izan dira Schalke 04ko jokalariak, behintzat beste jokamolde bat eta azkarrago edo errazago iritsi dira. Bai, beste txispa bat, ez? Beste txispa bat dauka taldeak eta alde horretatik ere iruditzen zaite. Maxim Txopomoutin da baloiarekin, Klaas-Jan Jantelarrentzat eta nola edo ala ikutu ona eginaz, Valentziagak atera du baloi hori etzen urruti, beste abagune argi bat, ondo, Zumarragako atzelaria. Bai, horre goleko jokaldia zen pase ona, baina Valentziagak oso ondo iritsi da horrez. Horundelarrek ez iruditzen ikusi dueni Valentziaga zetorrela, ez? Ezatik hor lurrera joan bazen baloia jotzeko aukera zeukan errematea egiteko, baina nahi izan du baloia hartu eta errematatu eta Valentziaga atzetik etorri eta ies egin dio, gutxienez bisitasun askorekin, alde batean aukera bat egonda, bestaldean beste bat, Atletik interesatzea olako partidu bat egotea. Geisek, kornerra erdiratu, Maxim Txopomoutin, baloiari jaurti nahian, eta Franco Di Santoren falta adierazi du Wilkman epaiak, aipatu, Di Santos, sekin batera, Baba Rakman, zelaria ere, zelairatu duela, Weinzel entrenatzaileak. Baba Rakman hau Chelsea utzitako ganako jokalaria da. Torkizuna oparo omendu ala diote futbol adituek, Chelsea fitxatu du, baina Stamford Bridgen aritu beharrean nahiago izan dute aurtengo denboraldian Gelsenkirchenen zailtzea. Antonio Contek utzi egin dio Alemanian jokatzeko aukera eman dio,
Babarrakman atzelariari. Atletik berriro ere eraso eraiki nahian, Naldo kondo atera buruz, seguru ikusten dugu denbora gutxi emanagatik Schalke 0-4, eta agian jokalari garrantzitsua izango da, Bundesligan esperientzia handia daukan atzelaria. Beraiek egitutena da aldaketa txiki bat egitu enbolo ikusi dugu lehenengo zatian eskubi galean jokatzen. Horre Franco Di Santo ipini dute eskerrean eskubi egal horretan, enbolo barrura sartuta, zelai erdikoa Denis Ogo Erne Atletik, Olgartziari ederki etorri zaio baloi hori, baina berriro ere fin. Schalke 0-4 atzelariak. Bai, eta horre Denis Ogo kendu dute eta atzean shop sartzen da Heisen ondoan, ez? Eta egalean daude beste bi aldaketak. Egaleko bi jokalariak kendu eta beste bi jokalari berriak. Maten du sistema hau probalanetarako ezarri duela. Oinzer entrenatzaileak eta horri probetxu ateratzen ari zaio Atletik, abagune aldetik, lehen zati emaina askozaz ere oparoago, erosoago eta hobekiago dabilelako. Atletik ikusten detoin baloi gehiago sartzen da, arriskutsuago sartzen ari dela, ez? Lehenengo minutu hauetan, jokatu dira 5 minutu hauetan, iaia lehenengo zatia baino gehiago, iritsi baino gehiago, area barruan baloi arriskutsuago sartu, ez? Eta hortara iritsi behar du Atletik, gaina Atletik bizi da, Duriz egin da Raul Garziarekin hor egaletik joasten jokaldi guztiak hor barruan bukatu behar dute, ez? Eta hortikan bizi izan da beti, eta aurten ere olako zerbait izango da. Eta bobe da, Railen bolo atzean utzi nahian, hemin hartu duena Arkel Susaeta, Joanan giroa bikaina benetan, Gelsenkirchenen zaleak gozatu hartzen, eta Bundesligan horreko aste artean ere esan genuen naiz eta Suitzan San Galenen partida jokatu, jendea elastikoekin joaten dela eta futbola modu berezian bizitzen dutela, men familiak joaten dira, prezioak ere alaxekoak dira, sarreranak, askozaz ere ekonomikoagoak, eta jendeak futbola 15 modu berezian bizitzen du Alemanian Bundesliga, jendez lepo egoten den liga hoietakoa da. Eta Beñat Etxebarria, oiarekin ikutuaz, zenean Markel Susaetaren gana zioan, mandio, Eibartarrak baino, ederregia, egia izateko. Zailegia, gaina ezkerrez hori egiteko, oso oitik dator, oso urrutitik dator, prestatzeko aukera izan du, baina horre logikoagoa zen, baloia kontrol bat egin, arean inguruan dago, barruan sartzeko aukera, eta barruan sartu eta beste jokaldi bat alegin du beste jokaldi bat egiten da, arrisku gehiago sortzen, ez? Hor beretan oso saia zen berak nahi zuen egitea, ez? Bueno, intentzioa askotan ona izaten da, ez badin oso hori egiten beti izaten da, ez? Pezu olako horik egiten zen eta jakiten ze pasatuko da, eta Mikel San Jose Karitza Durizi sartu di baloi hori, baina berriro ere denbora Naldok horra joateko, leku guztietan ondo kokatua dago, Naldo atzelari zaildua, eta ezin Atletikek behar bezala joko hori eraiki. Eta hemen irudietan Junior Kaisara aipatu dugu, zelairatu berri hau ere bigarren zatiko apostua Winzer entrenatzaileak 2015 denboralditik, legia iazko denboralditik Gelsenkirchenen da, aurretik Ludogoretzen ebilitoko jokalaria da Brasildarra. Raul Gartziaren erdiraketa, Aritza Durizi jauzi emankorra egin bai ustez, penalti ere eskatzen dio Donostiarrak Wilmani, baiak ez du esertxorea adierazi, eta Bekoskoarekin da, Aduriz, lehen falta batzuk ere egin dizkiote, eta deseroso daukate Schalkeko atzelariek. Bai, horrez diote usten, berak lekuak hartzen izaten ditu hor, eta benetan oso saia da, zentralak ondo daude, horre berak kexazon bultzakada bat egon dela, eta baina, bueno, oso horiek egon da, baina zitibitzen ezterpitatzeko modukoa denik. Baina atzetik jokatuaz, oso gutxitan ikusi dugu hau, beste ikutu, area barne horretan, eta hori Atletikek berriro ere aurreko aste artean bezalaxe eskertu eta ondo aprobetxatzen du. Eskertzen du hori. Horro beto gustorago zaitizen da Atletik, ez? Besteak horrela jokatzen hasten diranean,
badakite presio horrek baloia emango diola pixka lehena pixka berango dago, eta horri min egiteko aukera dauka, ez? Arrisku gehiago hartzen nahi dira, nik uste emaitza berak ere pixka lasaitu egin dituela, eta oin arrisku gehiago hartzen ari da baloia ateratzeko, oin nik uste dugu atesainari izaten nahi zaiola. Zuzenean. Ondo dago hori, baina luze jozazu, pixka bat lehenengo zatian komentatu guna da, ez? Bai, 3-4 pase eman, baina ja talde ikusten duzunean ez daukela irteerarikan, orduan zuk atesainak, o atzean dagoenak irtera bat emari, irtea zer da, luze ipini. Baina ez dakit futbol munduan zuzendua dagoen konfusio edo zerrote da, baina ematen du orain talde guztiek atzetik hasi berra dituzte jokaldiak, eta zuzeneko baloia egiten duten jokomoldeak ez dutela balio, baina hori ere aldutenak eta bestelakoak egin behar. Hori munduan egiten eranak eta gazteekin egitzen eranak eta askotan ipatu egiten ari dela egin zuela bere garaian, ikusita nola jokatzen zuen, ez? Eta gero denak horrela jokatzen nahi izate horretan, ez dana ahaztu behar, ez? Oso irikia da eta jokomolde danak hartzen dut. Leitzadurizek Valentziagarekin ikutu, erdiratu, baina ezin. Ida, non dagoen presioa Atletikin dagoen, ez? Beraien horre jokatuta ateratzen nahi dute, baina Atletik horre ondo moldatzen da gustora. Bera atesaina daño jenden. Bai. Bera Atletik aterata, aukera eta laguntza bat emate atzelariari. Erasoan, Galke 0-4, Brailen Bolo, Brasiliako jokalari oia. Barrakmanekin jokatzen alegindu da. Baina Mikel San Josek aterea behar izan du kanpora. Ikusten ditugu Xabi Etxeita. Horko partida importantea da eta momentuz ematen du Eneko Bobeda ere zentral postu horretan probalanean jarri nahi duela asteartean ere Borussia Dortmunden aurka alaxe aritu zen. Eta bueno, aukera badauka Ernesto Valverdek eta beharko ditu probak ondoin, atzealde hoi finko eta ondo mantentzea ezinbestekoa delako Atletikentzat. Bai, garbi dagoena da, guk beti hitz egiten dugu ze ikusten dugun, baina Ernesto garbi okiko duzten jokatu behar duen hor, ezenek parte hartuko duten lehenengo 11 horretan, ez? Ligako jokatzen duten 11 horretan. Eta iruditzen aldo horretatik, guk geure apustuak edo jendeak bere apustuak egitea ondo dagoela, baina berak argi okiko duela, ez? Garbi daukana da, horre 11 bederatzi do, argiak izango dira eta zein izango dira, horri garbi dago aurreko denboraldiari begiratuta, eta aurtengo aurreko denboraldiari begiratuta ere bai, ez? Zelai erditik angora ez dala asko aldatuko, aldaketa bat egon liteke, baina ez dala asko aldatuko, eta atzean ere, bobedan leku hori ere, oberak, otxaitak hartu dezaket, ateko leku hori izango da pixka bat, arazo gehiagana zergatik atesainak ondo moldatu dira. Saiakera ona, Aritzadurizek eginekoa, jauzi handizko egin du eta baloiari eman balio politik geratuko zen benetan jokaldia, eta berriro ere Mikel Valentziaga sartu da, ez dakit joanan Franco Di Santos sartuta, oxigeno edo erraztasun gehiago ez ote dion eman Atletiki. Ez dakit, nik ustean dut taldeak ere beste txispa batekin atera dela, ez? Gero emaitzarekin min ematen du, ez? Emaitz horrekin azkeneko partida jokatzen nahi dira, ikusi dute gainera azkeneko bi partioak Alemanen jokatu dira ondo jendidala gauzak eta gauzak ondo egin dituztela, eta gaur bite uzgaltze horrek min ematen dio, eta hori lehen buelta eman. Eta hortxe horren aurrerapidea, Mikel San Josek aldea murriztu duelako 58. minutuan, Atletikek bieta bateko ezarri du markagailuan, ondo aprobetxatu dute Schalke 0-4-en loaldia, eta berriro ere Mikel San Jose goleatzaile bakarrik zegoen, Ralf Farmanek ezin izan du ezertxore egin, eta zenbat gol sartzen dituen mutil honek, Konan. Bai, baina azkenean dana lana da, estrategiako lana da, ez? Beñatek ateratzen du baloi hori, lehengo zutunera ateratzen du, hor batek ikutu egiten du, bate bidean ipini gutxienez, baina beste batzuk zai egoten dira atzean, ez? Eta hor pixka zabaltzen denean, biharrengo zutunean beti bate mate honezkio, goliteko aukera goten da. Eta hori, San Josek esan beharrik ez dago, ez? Urtean zehar, gol asko egiten du, gol garrantzitu asko egiten du, baloi geldia aprobetxatuz eta... Zango dira, aurrelariak edo aurren aritzen direnak gol gutxiago sartzen dituztenak. Bai, zalantzarik gabe. Hori berme bada entrenatzaile eta taldearentzat inolako zalantzarik gabe,
Mikel San Josek ematen diona golaren laguna baita Nafarra. Breilen Bolo Meri Laporta atzean uzten saiatu da eta atzeratu duena San Jose izan da. Wilkman epaileak falta adierazi du eta. Atletik berea lortu du, ez? Gola egin du, ikusiko du besteak ze egiten duen, ze reakzio daukan, jarraitzen duen berdin, pixka bat atzera botatzen den, ikusi behar da, ez? Atletik ez du etxisekula, jarraitu du bere lanean, lehenengo zatean asko gustatu zaio, baina oin beste ritmo batean jokatzen ari da, beste bisitasun bat ematen dio partiduari. Baloi gehiago lapurtzen ari da, zelai erditik aurrera, eta horrek ematen dio aukera arriskoa sortzen. Eta bai, zelaian dauden zaleentzat ere gustagarri benetan, bestelako freskotasun bat daukalako partidak eta bitaldeak ere askatuago dabiltzalako, Atletik orain eraginkorrago eta area barnera errazago iristen, sufritzen ari direna edo deseroso dabilena etxeko taldea Gelsenkirchengo Schalke 0-4. Babarran baloiarekin hortxe area barnera sartu nahian Maxim Txopomoutin, honetan Atletikekoek ondo zainduta dauzkate aurkariak, Naldorekin ikutu, Naldo zentralak egaleratu, Kaisarak Franco Di Santorekin ikutu, bere Breilen Bolo izan da baloia galdu duena, eta Raul Gartzia atzetik ateratzen saiatu dena lasterkaldian orain Iñaki Williams eta Babarram, azkenean baloi hori Schalke 0-4-entzat. Beste ritmo badoka partiduak. Beste gauza batu ikusten ari gera, nik uste bai bat eta bestea biziago jokatzen ari da. Aldaketakin ere, ez dugu zango Schalke galdu indela, baina bai aldaketa batzuk egon dira, eta aldaketa horiek ez dute lehenengo zatiko sendotasun hori irakusten baita ere, eta hori Atleti ondo aprobetxatzen ari da. Bigarrengo zatia oso bizi-bizi joan. Eta barren minituan, eta normalean Atletikeko jokalariak amaikako honek, minutu asko ingo ditu zelaian. Hori iruditzen zait, azkeneko partidua da, eta ja pentsatzen, ligako partidu horretan pentsatzen. Hori da, hurrengo igandean jokatuko dute estreinako partida Ernesto Valverderen mutilak, eurak Molinonen ekingo diote Gijongo Sportingen aurka, orain dela aste batzuk Leioan elkarren aurka ikusi genituen, bi taldeak baina ziur ez daukala inolako antzik orduan ikusitako ark, eta igandean eskainiko duten partidarekin alderatuta astebete dute, oraindik ere atseden hartzeko, eta denbora aldetik bada sobera, irudietan dauzkazuen jokalari hauentzako asko eta asko aipatu moduan, estreineko partida horretan izango baitira. Iñaki Williams atzetik jokoa sortu nahian Aritz Adurizi bideratu dio, eroso atera dute Schalke 0-4ko jokalariek, eta berriro ere atzetik ekin behar Meri Laporte, Beñat Etxebarriarekin ikutuaz, honek Txukun Doktore Mikel Valentziagari bideratu, Zaiaren txisturtzaren zain geunden, garbi geratu da kanpora joan dela. Negala, irutu kanpoan, botea kanpoan egiten duela, hori irutu zei. Rola pizkati ez egin dio, eta ez du barruan ipini, eta hor, baloi guzti atera behar du, Hori ere araua da, baina arau batzuk aldatu dira, eta hori ere pizka bat kontuan hartu beharko dute jokalariek eta denek, eta zaletuak ere bai, zaletuak begiratu beharko diote pizka bat arau egiz, eta batzuk aldatu egin dira. Maxim Txopomoutin, Oscar de Marcos atzean utziz, zatian emankorrago ikusi dugu Kamerundarra, baina honek zaututan orden, ez du askorik ere behar, aurkariari arriskua sortzeko denboraldi aurre honetan, bera da, taldeko golegile finena, baina gola sartzen bakarra ez, defentsa lanean ere, nahikoa emankor ikusi dugu, Schalke 0-4ko jokalaria. Oso gutxi ikusi duguna erasoan da, Williams da, ez? Erremate bat egiten ikusi dugu, baina gero, jokoan, ez da asko sartu, ez du baloi asko ikutu, eta behar du Atletikek hori. Williams jokoan sartzea, eta batez ere berakoan abiadura, eta intensidade hori Atletikek behar du. Presentzia hori, Williams
presente eta ondo dagoenean, arriskua ziurra da Markel Susaetarentzat. Franco Di Santo aurretik erabat atzeratua joana eta hortxe baloi hori eragozten eta Meri Laporta Serre epaiak harturiko erabakiarekin, Laporte eta Dreil enbolo, behin da berriz dabiltza. Lehia gogorra eta estua daukate. Bai aurrelari eta baita atzelariak ere. Konsaratena 75. Minutuen gaude esate baterako eta aldaketa gutxi dagoela, aldaketak egon diranak atxeen aldian izan dira, partidua ritmoa badauka, ez da etetzen ritmo hori, eta espero ezagun pixka bat horrela jarraitzea, eta aldaketa daudenean, ez dakit, batean bose aldaketa egitea, ez, bestela... Bestetik lehia irekia dagoela, bai, oso irekia. Babarran, baloiarekin Maxim Txopamoutini sartuaz, honek Franco Di Santo eta Breilen bolo zaintzeuzkan, baina ondo moztu du Aimeri Laporte, tek-eta-ke Parrizabalagak nola edo ala aldaratu. Markus Wintzerrek ez du denborarik galdu nahi, azkar ekiteko eskatu diote bere jokalariei, Geisek areara bideratu, eta oraingoan atezain ondarrutarrak ondo hartu du eskuetan Iñaki Williams. Markel Susaetarekin eta hori da bizitasuna hartzen ari dena Leia Aritz adurizi bideratu Raul Garziak. Eta ona gelditua, behintzat hortzegoen Schalke 04 atezaina, egon behar zuen lekuan ondo kokatu da. Bai, horre movimento ona izan da, pentsatu nundigan atera da baloia. Atezainak zakoen eskuetan baloia, beraie jokaldi arrestutsua antolatzen ari ziren, pase bat egin dute area barrura, atezainak hartu, askar atera, eta erremate batekin, golaukera batekin. Erremate bat horre adurizekin duen erremate horretan, atezaina ondo egonda. Batiz ere ondo egonda, geldik egondelako, lurrera ez da jun, zutik egonda, eta horrekin atea babestu. Baina, bueno, aldaketa handi bat dago, ez lehenko zatitik bigarren zationetara. Beste partidu bat ematen du Atletiken partetik. Bai, intensia gehiago dago, bizitasun gehiago, ritmo gehiago dauka, eta lehenko zatia motelago junda bat ez ere Schalkek nahi izan durako. Iñaki Williamsen zartakoa, entzun zaitu Juanan, eta orain berarentzat fokoa bideratuta, hortik eta ona, saiakera ona, inoiz hartu izan du horrela sorpresan harrapatuta, eta bortitza daukalako, ondo harrapatzen duenean baloia, eta ez du hartu du atezaina, eta Baurruti Atletiken bigarren gol hori, bain erosoago eta gustorago, konfiantzarekin aurkezten dira Ernesto Valverderen mutilak. Bigarren zati hona ikusten dira. Bestetik, Schalke kanaso gehiago dauka, baina ondo jokatzen jarraitzen du. Eta Atletik gaur gustora sentitzen da. Inguru horietan oso gustora sentitzen da. Ondo kontrolatzen du, presioak baloi honak ematen dizkio, errestasun handiarekin gainera presiora ondo juten dira. Eta hori da pixka bat, orain arte horre moraldi honetan erakutzen gozorik honetakoa, ez? Presio oso goian egiten eta hor lapurtzen denean arrisku asko sortzen. Olatua, eginez ari dira Schalke 04ko zaleak, morez eta festagiroan, ikuskizun ere politia daukatelako, begien aurrean, euren taldea irabazten ari da, Atletik estu hartzen, eta zelaia, abuztuak 14 izanagatik, topera mukuru dago. Bai, eskertzeko da gaina, ez? Ematen du danak oporretan daudela, baina horre ematen du horrez daudela inorro oporretan. Hor bihar lanera, joanen dira. Bai, horre gauzak argitak ero taldearen ondoan egote hori, ez? Taldearen esken partidu honetan, aurrean moratiko esken partidu honetan, inguruan egotea, gozatzen ari dira, irabazten ari da taldea, gaina gauza onak ikusten ari dira baita ere, eta alde horretatikan egun ona beraientzako, ez? Gero gaur ez dago punturi jokoan da emaitza izango gutxiena, baina sensazio honak gelditzea beraiek eta taldea. Sarrera amortizatu dutenaren sensazio horrekin gelditzea behintzat. Txepaiak Aritzadurizi eginiko falta dirazi du. Morez hartu du Donostiarrak Klasjan Jantelarrekin hizketan eta laugarren aldaketa egingo du Schalke 04 Sandro Schafek zelaia utzi
eta kan Aijan berdeguneratuko da. Bitartean Gerai eta Iker Muniain plastikoak jantzen Andoni Imazekin izketan, horiek izango dira Ernesto Valverderen bigarren zatiko lehen ekarpenak, atzealdea eta zelai erdia hornitze aldera. Ederki Iñaki Williamsek atzean utzi Babarram eta kornerra bideratu du Atletikeko aurrealdeko jokalariak. Artez joan da benetan, kartetik baloia zentzuz, zuzendu eta esko sortzeko modua bideratu du Iñaki Williamsek. Hortik itorri dago lari. Hortik atera dute kornera, Iñatek atera dute kornera. Orain atezaina serioago, ondo kokatzen. El Susaetarentzat etorri da errebotea. Ez da behar bezala, aritza duriz iritsi eta baloi hori Galke 0-lauko atezainarentzat Franco Di Santori zuzenean atezainak bideratu. Bestaldean botea ia area ondoan egin du, eta nik uste ez dala kornerra. Kornera pitatu du, baina ez iruditzen kornera denik. Nik uste dut jokalari honek Franco Di Santori ikutu dela azkenean baloia. Valentziakak urruntzen hasi da, baina azkenean Xalekeko jokalariak ikutu, baina bueno, kornera eman du. Pantsatu baloia nuntzegoen eta nun ipini duen atezaina. Areatik areara eta gainera kornerra euren alderako lortu. Epa Arrizabalaga gaurkoan Atletiken atea zaintzen, Antelar eta Neko Bobeda hortxe, galka saio batean, hori area barnera bideratu dute, baina ezin argazpirik aurkitu. Geisek berriro ere badoa eta Arrizabalaga nagusi, ondo oraingo honetan. Azkar jokatu, lehene azkar jokatutako baloi batean arriskoa sortu dute. Eta oin berdina, horre Iñatek pasea egitea nahi zuen, ez du taldaketak. Hori da, Neko Bobedak utziko du zelaia, bi zenbakiarekin, bere ordez, berdeguneratuko dena Gerai. Gaztea izango da, eta beste aldaketa Arkel Susaeta eta Iker Muniainen artekoa izango da. Eibartarrak pidainaren besokoa zelaian utzi eta bere ordez Iker Muniain zelairatuko da. Honek ere minutuak behar. Bai, minutua behar. Jokoare bai behar eta sartu egin behar hor poliki amaikak horretan, ez? Hau da jokalari bat egongo dena hor, kanpoan, hortik horri biliko dena, ez? Borroka handia dago, Atletiken borroka handia dago momentu honetan amaikak horretan sartzeko. Eta ze hona den hori entrenatzaierentzat. Bai, osarik hori hori da. Eta gero Gerai asko erabiltzen ari da. Ez dakiz ze pasatuko da berarekin. Talde pila bat horren zai daudela. Eta holakoak gertatzen dira, ez? Eskadin bau kasu egia zan Atletiken gelditzeko aukera hori. Baina irtetzeko aukera pila daukatu, eta hori talde igual Atletiken lekurik momentu honetan igual ez dauka, baina beste talde askotan bai eta Etxeberriaren erdirak eta Gerai bera izan da hor saiatu dena, alere erasorako bidea, erki utzi Txopomoutin, Iker Muniainek eta Reilen Bolo Aimeri Laporten beste ekitaldi batean, oraingoan, baloia Xalkekoen alde. Gerai aipatu duzu Juanan, atze alde horretan jende mordoska zegoen, ez duena jarraituko Atletiken, Jon Aurtenetxe izango da. Bai, hori izango da. Ja, Atletikekin ez daukazter ikusirik, ja kontrata guzti eskatu dute, eta ja Mirandesera junda, ja Mirandeseko jokalari bat, bezala, ez? Ez Atletikokoa eta utzita joan, baizik eta ja Atletikin ez daukazter ikusirik. Luis Enriqueren esanetara, Zeltean ibili zen Atletikek utzita, Tenerifen ere jokatua, Zornotzarra, beste urtebete geratzen zitzaion, baina orain
Anduban arituko da Mirandan Carlos Terrazasen esanetara, eta Euskaldun mordoska bat izango ditu bertan, ezagunak asko, esan Miranda Euskaldunak besozabalik hartzen dituzten gunea da. Bai, eta ondo funtzionatzen dute, Bai. Osak ondo egiten dute, eta dituzte gainera Euskalduren leku honea jundela, ez? Eta gaina entrenatzailea badak izar ematen duen, eta tekina aterako. Bertan dira Marko Sangali, Alain Oiarzun, Gorka Kijera, eta bar luze bat, urtero berritzen joaten direnak, eta beste batzuk, jarraitzen dutenak. Falta, Franco Di Santok, Iker Muniaini eginikoa, Wilman epaiak hori adierazi du, eta esango dizuegu, gaurko Amabergin bezpera honetan, Euskal Telebistako lehen kate honetan arratsaldea nahiko emankor datorrela, batez ere gaur egunen ostean, txistularien kontzertu nagusien pasarteak ikusgai izango dituzue ordu betez, eta ostean su artifizialak, guztuaren 14ko suak beti izaten dira berezi eta ikusmina sortzen dutenak, hortxe ikusgai izango dituzue Agustin Ezenarro eta Izaro Iraetarekin. Gaurkoan okerrezpa gaude behintzat, astondoa suetxe izango da, aste honetan edo aurtengo Donostiako aste nagusian, 2016 garren urteko hiritartasuna dela eta herrialde desberdinetako ordezkariak ekarri nahi izan dituzte. Hor Franco Di Santo alegindu da, ondo atepean Kepa Arrizabalaga, eta aipatzen genuen bezala, astondoa suetxearen txanda izango da gaurkoan, ja denborare esan digute, 16 minutu inguruko saioa izango dela, horixe, gau giro aparta izango da Donostian, baina Euskal Telebistaren lehen katean, txistularien saioak emaniko onena ikusi ostean, zuak ikusteko aukera izango duzue. Gaur izozkia ez da etxeetan ere gaizketorriko. Geiz. Estilo berezian. Eratzeko prest. Aldok buruz ikutu. Jokoz kanpokoa. Azkeneko ikutu horretan jokalari batzu jokoz kanpo gelditu dira. Ez den Aldok ikutzen duenean, baizik eta aurrelariak gero ikutzen duenean. Hemen ondo daude, horrek oain ikutzen danean jokoz kanpo gelditu dira, eta batako zizere bat esan dugu. Eta aurreko jokaldia ona izan da. Egatik, ondo jokatzen ari ziren salkekoak, eta oso movimentu ona egin du Franco Di Santok, galean jokatzen ari danak barnekaldia egin du, zeharka ondo sartu da, pase ona, eta atezainak sekulako geldikita egin du. Iker Muniain baloiarekin, Raul Gartzia badoa ederki ikutu. Eta berriro ere atezaina oso ondo kokatua. Bai, ondo mantenduz bere lekua, lurrera bota gabe, hor ikusten da, ondo, gorputza zuzen. Seguru. Bi geldiketa ona egin ditu, Egia da, partidu asko zirikiago dela bigarren esatia. Politagoa da ikusteko baita ere. Igual batzuk pentsatuko dute, bate mine egiten du, baina bestak ere bai, baiten arazoa badago, bai, badakigu hori hola izaten dela, baina iruditzen zait ikusteko eta asko politagoa da, eta Atletikek bitauz galtzen egon arren ere, markai hori buelta emateko moduko aukerak izan ditu baita. Gola egin du, Adurize beste bate atesainak atera diona, kasu honetan ere Raul Garziak atesainak atera dio, eta beste gauza bat ikusten ari gera, nik uste Atletik gustorago sentitzen ari dela egoera honetan, esan nahi dut, partio irikiagoa da, eta partio lotuagoakin Atletik ematen du, astun xamar gelditzen zaiola, azkeneko metro horietan falta zaiola, baloia kontrolean da, joka kontrolean daukanean, inspirazio puntu hori, argitasun puntu hori. Gerai, Oscar de Marcosekin ikutua, Iñaki Williamsentzat honek Beñat Etxebarriarekin ikutu Mikel San Josek, Gerairi eman dio, zelairatu berria den arrobiko jokalariari, Raul Gartzia baloiaren jabe, Entziagak Aimerik Laporti, Iker Muniainekin ikutu, eta bera saiatuko da zelai erdiko aurre parte hori, astinduarazten, Espa berezia du pixkanaka, sasoigune perfektura iristen ari nahian dabil, txantreakoa, noski. Ja, egina dagoen 11kora sartzea, kostako zaio eta horretarako erakutsi egin beharko du,
hemen izenarekin, ez da soilik izana ere behar du eta iraganarekin ere ezin da bizi. Ez, hemen egunerokoa behar da. Egunerokoa, gauzak ondo egin, eta ondo egon beti. Jan Jantelar, garaikanka sartu dio eta epaiak, noten zuen baloiari eman diola, baina epaiak falta adierazi du. Kartela aterako zion, zergari duen protesta nire dira. Denetik. Bai. Biak, bai baloia eta bai bera. Zutxean ikatzen ari dira, alemena argitatzen du eta Jantelar bera izango da. Jantelar bakarrik izango, Eki Williamsek ere zelaia utziko du irudietan. Gaurko gol sartzailetako bat, Blas Jan Jantelar eta bere ordez berdeguneratuko dena Tilo Kekrer. Gola egin du, baina dela 4 urte ere elkarren aurka Europa Ligen jokatu zutenean gola egin zuen orduko hartan, baina San Mamesen ina berdindu zuten eta iluntze parteko lehen gola Jantelarrek egin zuen. Iñaki Williamsek zelaia utzi du Atletiken partetik, bere ordez Elustondo zelairatu da. Prest, azze gola egin duena Schalke 0-4, Geiz izan da oker ezpagaude, alta jaurtik eta hori egin duena bosten bakia, oiari era berezien ematen dio, Zelaia herrian ondo mugitzeaz gain, korner irteerak ere arriskutsu egiten ditu, eta hau begia ezarritako lekura bideratu du Kepa Arrizabalagak ezin izan du ezertxoregin. Betikoa da, ez? Zuk esia ipintzen duzu, eta esia zurtoin bat tapatzeko, inguru hori tapatzeko izaten da, eta bestea zuretzako izaten da, eta zure aldek izaten da. Egia da, esiatik gertu dagoela, esiak tapatzen momentu horrean gertu dagoela, gertik eta zura gara. Baina iritsi zaite, atesainak bere zutoin hori tapatu behar duela. Atarako pentsatzen esia. 3-1 ezarri du Johannes Geisek, eta bitartean ere aipatuko dizuegu hor zelaia erditik baloia ateratzen ikusi moduan Bigera izan dela zelairatutako aurrelaria, bere itzaduri zen ordez ez. Bigera izan da zelairatua eta beraretzat ere minutuak. Bai, horre azkenean Bigera asko jokatzen ari da, asko. Iruditzen zaite. Usten dute askotan gainera lehen galdaketa izaten ari dela, zela ez dagoena, eta protagonismo asko ekitzen ari da. Hena berdina da, Jerairen berdina, ez? Jarraitzen duen ez duen jarraitzen, ematen jarraituko dugu, baina talde asko zai. Baina parte hartzen ari, bat ere Kike Sola. Bai. Ikusin behar, non jokatzen duten. Rick Saborit ere, hortxe, barrikuntza bezala. Valentia Gaiak erriko zuen, gabazten dute Beñate falta dela hor, San Jose jarraitzen du, Raúl García ere hor dago, eta Durizarena. Oscar de Marcos, Mikel San Joserekin ikutuaz, eta Enbolo ere berria izanagatik minutu asko jokatzen. Ritma dauka partiduak, izan du partiduak, ez? 83. minutua iritsik dira eta gauzak
ondo jundira batez ere biharreko zati honetan, ez? Barrin izan delako partiduak, momentu batzutan Atleti nagusi, beste batzutan Schalke bera, Atleti erosago ikusi da abita bateko egin eta ematen zuen gainak gertu izango zuela berdinketa hori, izan ditu bi aukera atesainak atera dituenak eta baina Schalke bera ere ez iruditzen deseroso ondegenikan, ez? Kontrasora jokatzeko aukera eta gaina jokalaria proposa dauzka, ez? Galetan jokalari biziak, askarrak eta kontrasora jokatzeko proposa baita ere eta zaitu bi taldeak gustura egon direla bigarreko zati honetan, ez? Lehenengo zatia astunagoa izan da, baina bigarreko zatia politagoa eta biziagoa. Johannes Geiss, hirugarren gola egin duen jokalaria, hor baloia mugitzen, Gartzia falta eske, hasi adierazi du Wickman epaileak, eta falta batetik beste falta batera Naldo eginikoa eta honek azkar hartu du kapitainaren besokoa, jantelarrek utzi eta denbora gutxi emanagatik azelaian ikusten den bezala entrenatzailearen interpretatzaile nagusienetakoa izango dela dirudi aurtengo denboraldi honetan. Ez da oraingo etxekoa, Naldo. Zabigera, baloi astintzen aleginduko dena, Schalkeko zenbakiak eginikoa, errepikatzen saiatuko da, hortxe zartakoa ondo zioan, baina orain esien jo du. Bai, ezia bere lana bete du. Hortarako ipintzen da esia, hori babesteko, eta hor inguruan pasatzen da baloia, oztopa ipintzeko, hor ikusi dugu. Hori girikutu eta urrundu egiten da, eta kanpora ateratzen da baloia. Borja Bigera, berriro ere, baloia astintzeko prest. Hau ere ikusi genuen Sportingen aurka adibidez, koanan, baloi asko ateratzen dituela geldikakoiek Borja Bigerak naizta jaurtitzaile onak izan Atletikek. Iker Muniain, Sigizagatzu, ondo bien artetik sartu da, baina neurri hartu diote. Maxim Txopomoutin da hor baloiarekin, Meri Laportek nola edo aldaratu, eta orain Gorka Lustondo, falta lortu duena. Garbi dagoena Schalke ez du baloia eta partioak galtzeri nahi, hirugarrengo gol egin du, Bizkabala zaitu da, baina ez du nahi berriro golik hartzeik, ikusten da horre baina eta berriro faltak egiten dituztela, arriskurik ez duten nahi are inguru horretan. Azken 5 minutuetan lehia sartua, bigarren zati politiagoa ikusteko moduan izan gara, hor Iker Munienekin jokatzen alegindu dira, baina alde egin dio Enrik Saboritek emaniko pase hori, eta atxalde osoan zehar aipatzen ari gatzaizkizue Schalke 04 taldearen aurkezpen ekitaldia, aurkezpen partida dela gaurkoan, etxeko zalei gozatu emanaian zelairatu dira Gelsenkirchengo mutilak, eta aldaketa bikoitza egingo du partida amaitu aurretik Fabian Res izango da zelairatuko dena, Maxim Txopomoutinen ordez. Eskerkaldi oparoak eginda eta lana ondo eginda, eta bestea Reilen Bolo izango da zelaia utziko duena aurtengo denboraldirako eginiko fitxaketa berria, Heroi Sané ordezkatzera etorritako jokalaria. Oietxek bi aldaketak. Atletikek aldean murrizte lan hoietan segi beharko du. Xen Boloren parte zelairatu den jokalaria. Schalke jarraitzen du berean, baloia da inguruan beti jokalari askorekin laguntza asko dituzte, eta alde horretatik presio bat egiten Atletik oztopo epintzen. Pixka batek gelditzen denean partidua, orduan Atletik gehiago kostatzen zaio, ez? Partidu irikiago denean, gora bera gehiago kanen partiduak, orduan... Meri Laportek Bigerari ederki bideratu dio baloia, ondoren ez dakigu zehazki zer egin izan duen, edo atezaina harrapatu edo pasea eman. Ez pasea da, hor atezainarekin itzegoen begiratu ere egiteri, zergatik atean zegoelako, eta benetan uste gaben harrapatzea oso zaila da. Pase bat egin du,
Raul Garziak ederki utzi Oskar de Marcosi, Adurizian zioan bideratuta, eta Enrik Saborit saiatu da hor, zerbait lortu nahian, baloi hori kanpora joan da, eta ja, azken minutu ofizialean sartua da partida, ez du askorik ere luzatuko epaiak. Ez zait iruditzen asko luzatuko denik, ez? Badak igual aldaketak eta egon dirala, igual pare bat minutu igual luzatuko ditu, baina ez du asko luzatuko, eta alde horretatik, bueno, naiz eta galtzen egon Atletik, momentu batzuk egon dira, momentu onak izan dituenak, batez ere bigarrengo zatian gehiago gerturatu da, 2-bateko gol hori egin du, eta ematen zuen gertu zegoela berdintzeko partidua, eta hor momentu onak izan ditu, eta partidua berak izan ditu baita ere momentu onak, ez? Gora bera gehiago, biziago izan da partida, intensia gehiagoekin, eta ja 3. gola hartu denean, hor pixka berriro ere moteldu da, eta aldaketak eta pixkat moteldu dute partidua, bueno. Honen bestez, amaituko daba Atletiken denboraldi aurreko lansaioen tartea, dena den, oraindik beste gol bat sareratu nahi dute, eta horretarako bidea jokaldi honetatik etorri da Naldok. Adurizi egineko falta adierazi du epaileak, Wilkmanek ez dauka inolako zalantzarik, kontu eske aritu zaio Naldo, baina Aduritzek baietz esan dio, arrazoi duela, baina penaltia jaurtitzeko prestatzera joan da. Aduritzek baloia ikutzen duela, eta gero oina lurrean ipintzerakoan Naldoren oina zapatzen du, eta bueno, orduan egin gehiago, eta ematen du, zuzenean igual ematen zuen penalti gehiago. Hortxe aritz Aduriz, eta arte 3-2 ezarri du markagailuan, markagailu hori atondu egin du. Beste bat kontu esketorri zaio Schalke 04ko jokalaria. Eta, honen bestez, partida nahasita maituko da. Junior Kaisara da hor, Aritz Adurizekin hizketan ari dena. Baina, ez ditugu txistu hortzak entzun, baina ja amaitutzat eman dezakegu partida joanan, azkenean 3-2. Schalke 04 bideratu utzi du garaipena lehen zatian, 2 gerturatze eraginkorrekin, Atletik baloiaren jabe izanagatik, Schalkeren gerturatze horiek emankorrak izan dira bigarren zatian, beste itxura bat plazaratu du Ernesto Valverderen taldeak, eta ustez binakoa gertuago zeukanean, Geiz jokalariak falta jaurtiketa zoragarri batekin, 3. sartu eta ja garaipena ezarri utzi du. Bai, baina garaipenak eta hauek alde batera utzi behar dira, eta ikusi behar taldea nola moldatu den, ez? Eta nik uste dut ondo moldatu dela, lehen zatian momentu puntual batean ez da ondo egon, 5 minutu horietan, utz bat egin dute, falta atera eta gola egin dutenean hor, eta hor pixka nahastu edo ez dakit gelditu egin da, ez? Gol horremini egin dio, eta handikan bela bigarren atorri da, eta idutzi da horretatik horre ez dala bate ondo egon, baina gero ja bigarrengo zati hasi denean, ja beste Atleti bat ikusi dugu, asko biziagoa, ritmo gehiagorekin, bita bateko gol hori egin dut, eta gaina gertu zela binakoa lortzeko, eta horrek gelditu da partidua, ez? 3. gola egin duenean Geizek, orduan zaitasun handiak izan ditu, baina aletako ziztere itxura gana. Hauxe Gelsenkirchendik, Beltis arenatik, Schalke 04-en aurtengo aurkezpen ekitaldiak emaniko partidak, txeko taldeak 3-2 hartu du mendean, Atletik, eta honelaxe amaitutzat emango ditugu udaparteko lagunartekoen eskaintza edo emankizun hauek, Atletikek bezalaxe, Realak, Eibarrek, Alabesek eta Osasunak ere galtzen amaitu dute aurre denboraldia, batzuk penaltietan eta besteek partidetan zehar, baina garrantzitsuena heldu den ostiraletik aurrera, Eibarrek eta Osasunak ostiralean ekingo diote, larun batean Alabesen txanda izango da, igandean Atletik eta Reala arituko dira, eta joanan denboraldi historiko eta berezi hau astera doa, amaitutzat emango dugu gaurkoa. Gaurko amaitutzat emango dugu, eta beste hasten da, eta aber nola hasten den, da garrantzitsua nola bukatzen da, ondo bukatzen da. Hauxe udaparte honetan eskaini nahi genizuena, futbolak zita, larun bat arratsaldetan izaten jarraituko du, Euskal Telebistaren lehen katean, bigarren B maila ikusgai izango duzue, plazer bat joanan, eta ondo segi. Beste bat arte.